Nik behintzat inoiz entzun ez deten soinua da. Tankerako zerbait egiteko asmoa aspaldi neukan, burun. Ensaiatzen egingo zen, hau da, talde dinamika eukiko zuen proiektu bat hasteko. Bueno, alde batetik dudik gara oso garbi neukan inguruko jendea izango zela. Eta inguruko jendea izatea zaparte, noski, musikari onak. Eta proiektua nolabait elkarrekin modu berdinen pentsatuko genuen jendea izan. Ia esan ez da proiektu edo ideia itxi bat, oza, ba, beharren arabera edo egoraren arabera aldatu daiteken zen, bai da, hori ba, honek usiko dugu. Entzaio gela baten sartu eta lau bostu martzen, baitu zizera sortzetan. Eta hori zan da, zira batetik an, lantzamendua. Jo, gure letra zeuzkan, abestiak zeuzkan, eta, ba, bueno, abia puntu bat, garrantzi batekin nion musika eta letra bihar bat batzeko eta hasteko. Baina gero kaldeak guztain bere bidea itxeko da, para bain dira eta bain dira. Egoan dauka egoa berriz non da. Askatasuna. Askatasuna jotzeko orduan badalako espazio bat nire instrumentuentzako besteak entzunez. Intzetan gitarrista bezala lantzeko nahi zen soinu hori, ba, aportatzeko espazio bat. Hori zi, isi daukat alde honen niretzako. Nik esango nuke, bueno, batetik, bai senti arazten ditela nire egunerokon ba, bizitzak senti arazten dizkiten bizipen horiek sentitzea, ez? Bai senti arazten ditela hori. Eta sentimendu edo egora horretan eraberen askatasuna sentiarazten dut. Askatasuna musikan garrantzia du hitza dagoenean, ba hitza kontutan ukitzea eta horren arabera jotzea. Nik uste temporakin daukauna denak da libertade asko, ez? Zuk ez eta konfiantza asko, ba zerbait igual probatzeko, ba probatu hau beste era, ez dakit. Nik uste erosotasuna, ez? Gero daun giroa, lagunarteko giro bat bihurtu daia. Temporako argazkin azaltzean giro ise beha, ez? Netzat, tempora bizkat zerbait, lainu arten nabilen zerbait, askea bizkat hori izango litzake. Zula inbeste transmititzen musika lasaia, nik ez duke definituko lasaia, nik aurreko baten esaten nuen, eta gaina nik uste deno garbi dauka. Bueno, inorrek ez zeukan garbi ze soinu topatuko ben duen, eta hori izan zen pixkat proiektu honen erronkan nagusia. Ez eta, bueno, guazen saltzea, aber ze bide hartzen. Nogain esan genezake, soinu bat badaukala proiektu honek, talde honek, ez? Igual inkonstientek izan da, ez deu bilatu konstienteki, baina kantu gauzkate askotan zati oso utxak, nik esango lasaia, baina bai utxak eta isilunez betetako espazio, eta gero justu bilatze duena, momentu bat zuen da kontrakoa, ez? Inkluso molestoa izan daiteken. Bai, osotasuna hor dago, baina estridentziaren momentu batzutan. Eta gero kontrasteik bilatzea, ez? Progresibia bat ekitzea batzutan, eta bat. Norbetek entzuten badu talde hau, esango dula, ostra, soinu hau, ez dut entzun dut, entzeko dauzak bai, baina bauka zerbait pertsonala. Eta aurrera beda jarraitzen badu taldeak, nix seguru nago, seikin esango dutela, abesti berri bat entzuten badu ez gara, izango, honek tempora sumatzen dut. Baita, abestik elkaren arten oso ezberdina dira, baina denetan dago soinu, ez nik uste irantzia da irenetan mantentziala eta era naturalen ate dela. Bai, itzak arru dozatar kaitzen adiala, gai jakin batzun inguru, musikak ere hortia biltzala, baina bai gero nik uste nagusi goda dela hitzak eta musika behar baino, soinuak hendek topatuko dena. Eta badao soinio bat, lehenek lehenen hau txak, eta lau tresna hauek ematen dutena, eta badao intentzioen hori dara. Ba,
ez dakit, entzuteko nahiko berezia eta engantzatzen duen soinu bat, ez dela definituko nuke. Eta ez bakarrik hitzen gatik, baita musikaren gatik, kontrasten gatik, progresioa daolako betiatzen, eta... Bihotzarekin egindako musika da, eta historia dira. Hitzak eta gaiak ebaileare bai, baneko no, maitasuna dago, denboraren igarotzearen hor dago, baina eraberen ba, gaur egungo arazoak eta egoera edo errealitatea deskribatzen duten abestek bai badago. Taldeko soinu pertsonala bilortzeko norberak bere beak daukan hori aportatu dula, eta ez dula ezer inungon, bere nortasun ez dula aldatu inungo momentu eta musikari bezala, eta eman, bakoitzak eman duen hori, bani sentitu eta eman indetela. Osa da, azkenen elkarrekin zaba eta horren arabera denok moldatzea neurri txiki baten, baina azkenen zuzure estiloa daukazu eta hori aportatzea duzu taldeai. Ez dut moldatu berritzen neure izkera edo ez... oso prozesu naturala izan da eta izaten ari da. Netzat ariketa politena eta interesgarrena justu da, entzutea, entzutea ze pasatzean, eta horren arabera zu sartzea. Utzi, netzat hori ez da ustea, berez, hori da aportatzea ez. Abiatu. Badakigu ere, goera... Ba, un... Zaila da, hola, denago de musika mundu gabiltza, modu bat erbestea, eta oso ondo dakigu zein dan egoera. Asmoa, dudik gabe, jotzea, zenbat eta gehiago, be. Gustatuko litzai dugun, lortzen dituen kontzertuak duinak izan lehitezkela soinu aldetik eta gustora sintetzeko, eta jenta, entzutea juten da, jaso ez dela, ba, gasikitzen digun hori musikai, ba, jaso ez dela, horrela, eh? Zaila da, baina egun. Sentitzen baldin badu emozio egu transmititzen nahi geana, zerbait berezia da sortzean giro bat, ez? Eta azkenen emaldarli bakoitza bestean desberdina da. Orduan ikuste bereziula etortzea, ikustea... Oso saltzaile txarra gara. Hombre, musika zalea izan behar du. Musika gustatzen bat zaio sonoridade errexetatik komplikatuta irikia baldin badago, ba, gomendatuko nioke, tortzea, bilatzen badu ezagutzen zerbait, ba, hobe du beste goza batzuk entzutea ez. Ba, zehose... berezia eta benetazko entzunei balin badu, etorri da hilean entzutea.